Egunon jainkoak. ETV-ko ikusentzuleok, ongi etorri gaur egibidean egiten ari garen programa berrira. Garizumako 3. igandeak, Jesusen eta Samariako emakumearen arteko topaketa eskaintzen digu, Sikar deituriko putzuan. Jesusen bihotzaren iturritik ur bizi-bizia sortuko da, eta kristau fededunaren bihotzetik ere bizigarria irtengo da. Ur biziaren irudia oso ezaguna da Biblia osoan, batez ere salmoetan, adibidez. Nire gogoa jainko bizia zegarri da, edo zure egarriz daukat gogoa lurridor egarri urgabe irudia. Edo Amos profetak onela dio, ara badatoz egunak, lurrera bidaliko dut ez ur egarria, jaunaren hitza entzuteko goze egarria baizik. Eta Jeremiasek, nire herrikoek bazterrera utzi dauteni, ur biziaren iturria eta putzuak egin dituzte, urari eusteko gauza ez diren putzu pitzatuak. Jesusek berriz, hauxe agindu zigun, nik emango dio danuretik edango duena ordea, ez da sekula egarri izango. Zeren nik emango dio danura betiko bizia darion iturburu bihurtuko baizaio barruan. Emakume Samariarren ahotik, Jesusi emandako titulu batzuk jasoko ditugu orain. Lehendibizi, zu pertsonala arrunta harremanetarako, gero jauna, beranduago profeta eta azkenik beziak. Jesusek berak aipatuko du bere titulorik bereziena, jainkoari dagokiona, ni naiz. Eta pasartearen amaieran, Samariarren taldeak, Jesus munduaren salbatzailea dela esango du. Jesusek ura eskatzen du egarriz, eta gero ur bizia eskainiko dio emakumeari. Gurutzean berriro ikusiko dugu Jesus egarri. Jesusi ederto datorkio ur biziaren irudia. Bizi iturria da zuhurraren irakaspena, zaera zarra, eta egarri zareten guztiok etorri uretara, etorri dirurik ez duzuenok ere. Jaten hauenak are gozeago izaten da, eta edaten hauenak are egarriago. Sirazidak diona. Jesusen espiritua eta egia izango dira fededunarentzat ezaugarri betea. Munduaren salbatzailea den Jesusi atxikitzean horretan dago ontasun egiazkoa. Jesusen atzetik ibiliz, Eliza izateraino iritsi garenok, jainkoaren familia zabala osatzen dugu. Eta beti kide berrien esperuan gaude, Jesus eta bere evangelioa bezalakorik inun ageri eta ageriko ez delako. Hori dela eta Isaias profetak antzinan agaldarrikatu zuen, zabalagotu zuen oitzalaren esparrua, edatu beldur gabe zeuen egoitza oialak, lusatu lokarriak, sartu gogorziriak. Isaiasek, bere herriari prestatu nahi izan zion egoitza Babiloniako erbeste aldia bukatzean. Familiek, beti besoak eta etxeak gardu eta zabalik izan behar dituzte kide berrientzat. Frantzisko aita santuak, irribarrea beti prest izan behar dugula dinozko, evangelioaren posa edonora zabaltzekotan. Sinodoerako Eliza misiolaria bilakatzen ari gara. Elizan gure etxean sentitzen garenean, faltan somatzen ditugu kanpoan gelditu zaizkigun lagunak eta zenideak. Baina bakarrik jarrera zabalak lortuko du zenideak etzeratzea. Gatazkaren korapiloan harrapaturik sentituko bagina, konponbidetik urruti egongo ginateke, benetan. Kristoren ikasleok, zenide izateko aukerari bidea eman behar diogu beti. Gazteak Elizatik urrun badira, eta entzuteko jarrera ez badugu lantzen, badakigu etorkizun iluna dugula, ulermen ezak jota.
Gaitasun mugatu baduten pertsonek, gure abegionaren zain daude beti. Zailtasunak gogoratzea ez da nahikoa. Behartzuak eta bakardeadian bizi diren nagusiak, edo etorkinak, kaleko haurrak, langabeak, alkoholikuak eta drogamenpetasuna dutenak, espetxeratuak, prostituzioan edo gaizkilen taldean eronitakoak, sexu abusuen biktimak edota arraza, etnia, genero, kultura, sexualitateatik diskriminazio bat sufritu dutenak. Guzti horiek hor dira eta denek solidaritatearen bideak egitera bultzatzen gaituzte. Elkarrizketa, entzuketa sakona, harrera ona, hurbil egotea, laguntzeko modu egokiak dira, beti leku guztietan. Jende askok benetan nahi du Eliza izan dadila zauritu, apurtu eta nahigabetuen babesleku errukiorra, ez perfektuen elkargoa. Eskatzen diote Elizari jendea dagoen lekuetara irten dadila, nahigabean eta ahuldadean direnekin bat eginik bizi dadin, epaile jarrerarik hartu gabe, benetan arreta eskaini diezaieten inolako arrokeriarik gabe. Jainko maiteak, seme alabak maitasun samurrez zainduta ikusi nahi ditu, diote Ameriketako hori kristauek. Jesus beti dugu gure ondoan prest, ibilbide zailetan eta posgarrietan. Honela esan zigun, ni bizia eta bizia ugari gainera izan dezaten etorri naiz. Bizia ugari horretan oinarritu nahi dugu guk bizitza osoa fede ebeze. Bakarrik nekeza zaigu. Aspalditik, kristau herriak Gasteizen honelatzu abesten du. Ura arraina uretan, aide txoria aidetan, gure bioz gozetuak, zure atarietan. Irionpe beltzetan gabiltza, zugana nahiez jauna, ezin egarria itzaliz, gure iturrietan. Egibidean gabiltzan lagunok, jo dezagun pozez jaunagana, ETB-ko lagunok, urrengo igander arte, ondo izan, agur.